luzatu dietelako gaur gurekin egon ezin izan duten aitzinako 7 militante. Gazte antolatuak, baina gure indarra eta konpromisoa ez dira urteetan neurtzen. Esperientziarik agian ez dugu edukiko, baina eskarmentua bai. Herri honen historiak emandako eskarmentua. 27 urte igaro dira jada dispertsio politika diseinatu zenetik. 5 urte dira Euskadi Askatasuna erakundeak ekinbide armatua behin betiko utzi zuenetik. Eta 3 Arkaitz Beion euskal preso politikoa Murtziako kartzelan erail zutenetik. Euskal Herritarren gehiengoa konponbidearen aldea gertu izan bada behin eta berriz. Estatuek ordea, baka gertokia oztopatu nahian jardun dute luzaroan. Gerla estrategia da Euskal Herriaren konponbide nahiari estatuak eman dioten erantzuna. Jarrera inmobilista izatetik, estatuak jarrera oztopatzailea izatera ailegatu dira. Azken urteetan, arduragabekeria hutsez jokatuz. Horrela uler daiteke, adibidez, armagabetzearen aurkako jarduna eta Luson 5 euskal herritarren aurka burututako azkeno polizia operazioa. Horrela ulertu daiteke garaile eta garaituen errelatoa inposatzeko saiakera. Guardia Zibilak herri honetan izan duen papera zurituz, gatazka politikoa eskutatuz. Altsasuko gertakariek inoiz baino argiago utzi dute hori. Eta horrela uler daiteke ere preso politikoen egoera azken urteetan kaskartu izana. Ulertezinak dira euskal preso politikoai ezartzen zaizkien salbuespen neurriak. Dispertsioa, isolamendua, komunikazio guztien interbentzioa, bizi osorako zigorra, preso erien aurkako eriotz zigorrak edota lehen graduaren aplikazioa. Neurriok salatzeko kateatu ginen atzo, Ernai eta Intzinako hainbat kide Madrilgo espetxe erakundeen idazkaritza nagusian eta Parisko justizia jauregiaren egoitzetan. Mila esker lagundu gintuzten lagun internazionalistai ere. Determinazioz eta askatasun ginez, katez lotuz espetxetako kateak apurtzeko. Benetako konponbide batetarako salbuespen legedi oro deusestea ezinbestekoa da. Orain urteak, gazte asko kartu zuten bidea hartzean dugu guk ere. Borroka grinez, Euskal Herria aske, sozialista eta feministaren bidean gara. Belaunaldiz, belaunaldi, konpromiso testigua jaso dugu honezkero. 350 euskal preso politiko ditugu oraindik espetxeratuak. Preso politikoak, bai. Preso politikoak baitira gatazka politiko baten ondorio direlako. Horregatik diogu, ez dela konponbiderik izango, euskal preso eta iheslari politikoak etxean, gurekin batera, kalean borrokan izan arte. Bide horretan, urtarrilaren 6an Donostian eta 14an Bilbon izanen gara. Presoen eskubideen alde, konponbidearen eta askatasunaren alde. Gaurkoan, mezu argi bat plazaratzera gatoz. Gazteok zuekin gaude. Euskal preso politikoen kolektiboak hausnarketa abiatu du, etorkizunera begira. Doaki Usurbiletik, Euskal Herrian, Espainiar Estatuan, Estatu Frantsesean, Portugalen eta Suitzan bahituta dituzten Euskal herritarrek libertatuari bere. Zuekin gaude sistema irautzeko bidean. Zuekin gaude independentzia erdiesteko borrokan. Zuekin gaude askatasunaren aldeko bidean. Dei egiten diogu euskal jendarteari eta bereziki euskal gazteriari, euskal preso eta iheslari politiko guztiak kalean izan arte, kalera ateratzera. Kalera, kalera eta kalera. Eusko Gudaria gara.